Kaixo guztioi, gu Workflow taldeko partaidea gara eta orain dela 6 urtetik First Level Ligan parte hartzen dugu. Nazioarteko txapelketa bat da eta 5.000 eta 6.000 talde inguruk parte hartzen dute. Txapelketaren helburua 9 eta 16 urteko gaztei teknologia eta zientzia arloan bultzatzea da. FLL urtero erronka bat kaleratzen du eta guk proiektu zientifiko bat garatu behar dugu. Aurtengo erronka nola hobetu zerbait ikasteko era da. Horretarako ideia ezberdinak buratu zitzaizkigun eta horietatik interesgarrina eta divertigarrina aukeratu genuen. Nola hobetu saskibaloi tiroko teknika ikasteko era. Horrela, Saskinek proiektua sortu genuen kirola eta teknologia uztartuz. Gure programaren helburua saskibaloiko tiroaren teknika hobetzea da. Hasteko Aitor Uriondorekin hitz egin genuen. ACB-ko entrenatzailea eta Skatrainer programaren arduraduna. Skatrainer teknifikazio programa bat da eta gazte zein profesionalentzat erabiltzen da. Horren bitartez jokalari baten mugimenduak grabatzen dira, esaterako dronen eta kameren bitartez eta bere akatsak detektatzeko eta zuzentzeko erabiltzen da. Saskibaloi talde bat osatu genuen gure artean, eta tiro saioak grabatzen genituen, eta gero ordenagailuan zuzenketak egiteko. Skatrainer programan egiten du bezala. Jokalaria albotik eta perfiletik grabatzen dugu, tiro librea botatzen duen bitartean. Eta gero bideo editatu eta akats posturalak markatzen ditugu. Hemen ikusten den bezala, gaizki daudenak gorriz markatzen ditugu eta berdez daudenak ondo. Eta kontuen hartzen ditugun gauza dira hanken flexioa eta besoen angeluak. Hau da, Xular Lizeoko garapen gela, eta ikusten duzuen bezala puntako teknologia dago, irakaskuntzarako eta beste hainbat proiektu garatzeko erabiltzen da. Tresneria hemen daukagu Kinecta ordenagailuari konektatuta, mahai interaktiboa, eta han ordenagailu taktil batzuk. Hor beste Kinect bat dago Xboxari konektatuta. Gela honetan proiektuaren zati garrantzitsuena burutzen da. Bertan, jokalariak momentu hor bertan egin ditzazkete zuzenketak eta ikusi ea lortu duten gaizki egiten zituzten gauzak hobetzen. Horretarako bi programa erabiltzen dira, Skeleton eta 3D. Lehenengo programa, Skeleton, gorputzeko hainbat angelu eta neurri zuzendu ondoren, marra sinpleak erabiliz markatzen ditu eta horrela ikus daitezke bai angeluen neurriak, bai angen distantzien neurriak eta abar. Ikusten duzuenez, hemen daukagu lorea eta bere gorputzeko hainbat atal lehen esandako marrekin markatuak. Adibidez, nik postura jartzerakoan ukondoa ateratzen nuen, eta horren bidez nola jarri konturatzen zara. Honen abantaila denbora gutxi behar duela da, eta gainera gorputza mugitzen baduzu ere lerroek jarraitzen dizute. Lehen, Skatrainer proiektua aipatu dugu. Bertan, jokalariaren irudi oso atera daiteke dronen bitartez, baina teknologia hori guretzat oso garestia da. Eta, hainbat ikerketa egin ondoren, programa hau aurkitu dugu Kinecta baliatuz erabil daitekeena. Bertan, gorputz barridoak eginez, jokalariaren irudia lortu dezakegu. Eta orain, prozesua ikusiko duzue. Bai, hemen ikus daiteke,
Nola doan hartzen gorputzaren angelu parte bakoitza gutxinaka, bai? Eta ondoren irudia prozesatuko du irude bihurtuz. Orain, zuloak betetzen dira irudia osatzeko eta kolore ematen zaio. Eta hemen daukagu gure jokalariaren irude modeloa. Hau goiko atal atera da, baina denbora pixka gehiagorekin atera daitezke bai hanken posizioa eta buelta osoa eginez lortu dezakegu irudi oso betea nolabait esateko. Zuzenketak egin ondoren eta prozesua bukatzeko, kantxara joaten gara eta jokalari bakoitzak 10 tiroko saioak egiten ditu estatistika bat ateratzeko eta alderakuntza batzuk egiteko. Prozesu hau hasieratik honaino 3 aldiz burutu dugu eta horrela jokalari bakoitzak bere ondorioak ateratzen ditu. ACB-ko jokalari profesionalekin eta baita gurpildun aukietan ibiltzen diren horiekin probatu dugu proiektu hau eta oso interesgarria iruditu zitzaien. Hurrengo pausoa kinekta kantxara eramatera izango litzateke eta bertan zuzenketak egitea, baina bere zailtasunak badauzka. Hau izan da guztia eta espero dugu zuen gustukoa izatea.